aurten seigei bat edizioa ospatuko dugu, Zinemaldi Alternatiboaren seigei bat edizioa. Bat horrek erantzuten dio, bueno, Zinemaldi Alternatiboaren ideia 2006 urtean sortu zelako Partezarreko auzo, bueno, gazte asamblearen partetik. Urte batzu ez antolatu gabe egon zen eta 2010 urtean Kortxonea okupatzearekin batera lehenengo ekitaldi nagusietako bat Zinemaldi Alternatiboa bera berreskuratzea izan zen, ez? Kortxoneak iraun duen bitarte honetan, ba bueno, Kortxonean bertan ospatua, salbu aurreko urtean itsasgaine zentro soziale okupatua, gaur egun eraitsia dago zentro soziala eta Txantxarreka Antiguoko gaztetxean ospatu zelarik. Kaleratze edo desalojo arriskuaren aurretik ere argi genukan festivalak Kortxoneara itzuli bar zuela, izan ere, bueno, programazioaren barruan edo Kortxoneari buruzko dokumentala botatzea zelako asmoa, eta bueno, egon den azken asteetako desalojo saiakerarekin edo, ba bueno, ba indar edo konbentzimendu handiagoarekin antolatuko dugu hemen. Mundu zabaleko hirietan ematen ari diren aldaketa guztiek kulturaren inguruko irakurketa aldatza ere ekarri dutela, ez? Hiriak mundu mailan salgai edo mundu mailako merkatuan salgai jarri diren momentutikan aurrera kulturak balio merkantilista bat hartu du. Donostian hori oso argi ikusten dugu, kultura etengabe negozioarekin eta kostu irabaziekin lotzen delako, eta bueno, Kortxonea bezalako espazioek eta Kortxonean bertan antolatzen diren ekitaldiek Zinemaldi Alternatiboa bera izan daiteken bezala, ba bueno, kultura eta merkantilizazioa separatuta ulertzen dituelako, ez? Eta nik uste hortxe dagoela balioa. 2006 antolatu zen lehenengo edizio horretan, bueno, festivalean bota genituen dokumentalen zio nagusia edo, ba bueno, dokumentale politiko edo filme politikoen politikoak eskaintzea zen, ez? Hoien ondoren edo ikustaldien ondoren, ba bueno, halako gogoeta edo debate batzuk sortzeko. Kortxonean hasi zenean 2010ean antolatzen, bueno, garrantzi berezia eman zioten euskal zinemagintzan ekoitzi diren lanei eta baita, bueno, halako dinamika parte hartzaileak edo antolatzen ziren nork bere dokumentaltxoak edo aurkeztu zitzan festivalean, ez? Azkenengo bi urteetan esango nuke programazioa bera laburtu egin dela eta gehiago dokumentalera edo dokumentalgintzara jo dugula, ez? Edo dokumentala egiteko ideia sortu zen aurten Kortxoneak 5 urte betetzen zituelako eta 5 urte horiek ba bueno, ba Donostian eduki duen presentziaren inguruko lan bat izatea nahi genuelako, ez? Alde batetikan bazen Kortxonearen historia bera kontatzea, baina baita Donostian ba proiektu autogestionatua, Kortxonea bezalako proiektu autogestionatuek badaukaten bizitzaren inguruko gogoeta bat egitea. Bueno, elkarrizketak egiten ari ginela, sekulako material pilloa jaso genuen eta bi ideia hauetatikan harago junden proiektu bat izaten amaitu du. Bueno, gaztetxe edo espazio autogestionatuetan jasotzen ari diren aldaketa antropologiko guztiek ere biltzen saiatu gera eta nola ez, ba bueno, azkenengo asteetako gertakariak ere ba bere tokia auki dute dokumentalean bertan, ez? Orduan bueno, azkenengo ikutuak ematen ari gera aipatutako azkenengo gertakari hoiengatikan, baina larun batean ikusiko dugun bertsioa, ba bueno, bai, bertsio definitiboa dela esan daiteke. Alakoxean auzoe gaur egunean, gazte, aurre eta nagusi, auzotar eta herritar, persona orori zabalik den gogoeta iraunkorrerako topalekua. Inguratzen hauen ziurgabetasunaren lekuko, erabateko aldaketen testigu, azala zaidan hormetatik galdera berriak zintzilik. Fabrika eta eskola eraberean, eskola eta fabrika, ari beraren muturra eta tira, irautea sortzea delako. Urduri baino esango nuke gogoz gaudela eta eso igu, baita Kortxoneako gaztetxeko kideak ere bai, ba bueno, ba iaia urte bete luzatu den lanaren emaitza zein den ikusteko, ez? Gogoak, urduritasuna baino gehiago. Cataluña Popular Libertaria, que os la habéis cargado, o sea, que había dejado de existir porque no siente, ahora irrumpe frente a la Cataluña burguesa, renacentista, bueno, de los güell. Bai, kimikan radicales libradia gorputza aldatzen, bueno, zahartzen, sistema zahartzen ari den komponenteak dira. Orduan, kasu honetan horko jendea, mugitzen ari den jendea radicales libradia.
sistema sartzen ari da eta beste sistema berri bat eraitzen ari da. Barcelonan bertan kanbia zen egin genuen aurkezpena, bertako jendeari gustatu zitzaion. Ze claro, guk egin genuenean egin genuen Euskal Herriari begira, ez Kataluniari begira. Ara joan ginean ikusi genuen azaroaren 9koa. Egia esan da flipatu genuen, desobedientzia maila altua zala, jendea jai bezala ulertzen zuen, jende guztia pozik, gustora. Eta guk batez ere gero 8 ikerketa egin genituen bertako jendeekin, eta batez ere ikusi genuen azan hor kristo mugimendu zegoela. Mugimendu ikaragarria, bai diferentziaren aldekoa, baina bai sozial arloan, etxe okupatuetan, banko okupatuetan ere, eta hor nahiko mugimendua zabala dela, eta mugimendu hori mugimendu eratzailea da, independentziaren aldekoa da, eta baita ere arlo sozialean. Beraiek ez dute desberdintzen independentzia eta soziala, beraiek eskatzen dute independentzia den aldatzeko, arlo guztietan aldaketak egiteko. Eta jendeari botza hautsa emateko, eta jendeak erabaki dezan, arlo guztietan, momentu guztietan. Orduan oso interesgarria irutu zitzaigun eta honekin moltatu ginean eta ez eginean dokumentala egin. Hangoa ikusita esan genuen, hemen zeo ze egin behar dugu hor dagoen erakusteko eta nik uste ez da behar hemen sortu behar genuen. Hor nahiko garbi daukate. Eta ikusten dute eta horrela dijo, eta horrela doaz. Hemen ikusten ari garen ez mugimenduaz dago martxan, ez dago mugimendurik. Eta orduan nik gabezi hori ikusten genuenez, esaten genuen, dokumentala egingo dugu, pentsat debatea eztabaida bultzatzeko. Hori izan gure asmoa.